Kaixo, ongi etorriak azalera bideo podcastera, badakizue, Aiaraldea edabideak ekoizten duen ikusentzunezko saio honetara, non astero botatzen diegun begirada bat eskualdeko egunerokotasunari, eta orokorrean saiatzen gara beti izaten udal baten ordezkaria, eta gero, bueno, nolabait ehun sozialaren beste ordezkari bat. Gaurko saioan, gurekin izango dugu Arantzazu Saratzaga de Isla, bera da Amurrioko zinegotzia, eta bueno, egia esan da, gaur, ez dakit zorionez edo zoritzarrez, luze hitz egin beharko dugu Amurrioko egoerari buruz, eta horren ostean izango dugu David Rodríguez Peña, bera da eskualdeko trikitilarien topaketaren bultzatzaileetako bat, eta berak ere azalduko digu apur bat, asteburuan egingo dutena, eta azken 3 urtetan egin dutena. Eta gehiegi luzatu gabe, esandakoa, laster hasiko gara Arantzazurekin hitz egiten. Eta, aipatutakoa, hemen daukagu gurekin Arantzazu, zer moduz? Apa, egunon. Bueno, pizkat urduri nagoela aitortu behar dizut. Ez Bueno, nago ohituta horrelako eszenatokietan egotera. Bai, kamerek beti kamera bat ikusten duzuna, badirudi dagoela arma bat zure Hori da, begira. Baina, bueno, horixe. lasai, hau, momentuz ez dute tiro egiten. Bueno, ez dakit ze moduz Amurrion, azken asteotan, ez dakit... Bueno, aste potenteak izaten Bai, ari dira. potenteak agian. Bueno, aipatzen duzu aste potenteak izaten ari direla, tu reunioseko, enplegua regulatzeko prozesu hori abituta dago, 300 langileren lanpostuak horre kolokan daude. Ez dakit nola jaso duzuen udalean albistea, eta zein urrats eman dituzuen, aintzatatuta tokiko erakunde batek, dituela nahiko eskumen mugatuak olako kasuei aurre egiteko. Bueno, hori zuk aipatu duzu berria, ez? Tubosi dagokionez, oso egoera latza bizitzen ari gara, oso kezkagarria da egoera, eta hori ezin da ukatu. Eta egia da, Aiaraldea osoan inpaktua duen berri bat dela, baina Amurriotarrontzat benetan oso kezkagarria den berria da, erabat zeharkatzen gaituen egoera tamalgarria da bizitzen ari garena. Eta seriotasunez hartu beharreko berria. 300 bat langile dira, lanpostuak hor koloka dituztenek, baina ez dira bakarrik 300 bat langile baizik eta 300 bat familia, ez? Eta, lehen aipatzen genuen gure artean, azkenean Amurrio herri txiki bat da, eta denok ditugu edo lagunen bat, edo ezagunen bat, edo inkluso familiako kideren bat bertan lan egiten duena, eta zuzenean ikusi dugu, zelan egun batetik bestera haien etorkizuna, ez? Familiako etorkizuna kolokan dutela ikusi dutela. Orduan, oso kezkagarria, eta instituzio moduan zelan hartu dugu, berdin, oso kezkatuta gaude, eta lehenengo momentutik, egin dugun lehenengo gauza, langilei gure babesa adieraztea izan da, ezinbestekoa zela uste dugu, eta horrela sentitzen dugu, eta egia da, instituzio moduan nahiko mugatutak ditugula gure influenziatzeko edo gaitasunak, baina aldugun neurrian horretan gabiltza, ez, lanean gabiltza. Berria plazaratu zenetik lehenengo momentuan langilekin elkarlanean edo harremanetan jarri ginen, komitearekin ere, Tubos Reunioneseko zuzendaritza taldearekin ere harremanetan egon gara, zein Eusko Jaurlaritzarekin edo gure kasuan Arabako Foru Aldundiarekin, ez? Eta horretan gabiltza, haiekin harremanetan, gure prestotasuna adieraziz eta gure eskuetan edo neurrian dagoena, martxan jarri nahian. Bihar daukazu ebilera, ezta? Horixe, justo aipatuko nuen. Bihar, badakizu langileak plazara hurbilduko direla, eta bihar udaletxean bertan bilera bat izango dugu komitearekin, eta horrela jarraituko dugu. Alde neurrian laguntzen, eta batez ere gure babesa trasladatzen. Eta egon zarete, Amurrioko udala egon da
Eusko Jaurlaritzarekin egondako bilera horretan, ez dakit ze irakurketa egin duzuen bilera horretan, edo Bai, zer aurreko duen. ostiralean burutu zen, uste Mhm. dut ostiralean burutu zen bilera hori, eta bertan, bueno, Eusko Jaurlaritzako ordezkaritza egon zen, enpresako sindikatu guztien ordezkaritza, zein, bueno, Arabako Foru Aldundia, Bizkaiko Foru Aldundia, Trapagako udala, eta gu geuk ere bertan egon ginen. Eusko Jaurlaritzak argi utzi zuen, bueno, lehentasuna zorrari buelta ematea dela, eta bueno, enpresak duen zor hori berriro berrez, osea, Bideragarri egitea. hori da, estrukturatzea berriro ere, bueno, erdibideko irtenbide bat bilatu ahal izateko, ez? Eta bueno, gu bilerak beti positibotzat hartzen ditugu, ez? Horrelako egoera latza baten aurrean gaudenean, denon artean hitz egitea eta denon artean adostasun bat edo beste konponbide bat bilatzea ezinbestekoa bilatzen dugu. Orduan, bilerak burutzen diren heinean, gu bertan egongo gara, gure babesa eta laguntza eskaintzen. Eta horretan gabiltza. Bueno, eta naiz eta zaila den, alboratuko dugu apur bat tubos reunionseko gaia, eta hitz egingo dugu indarkeria matxisten aurrean Mhm. erantzun publikoa egiteko prozedura berritu duzuelako, ez? Ez dakit zertan datzan berrikuntza hori, ze hobekuntza sartu dituzuen, ze valorazio egiten duzue orain arteko prozeduraren inguruan. Bai, prozesuan martxan dago eta horretan ari da. Egia da berdintasun arlotik eta berdintasune batzordean ikaragarrezko lana egiten daudela eta horren arira dator zuk komentatzen duzun prozesua, ez? Bueno, zoritzarrez indarkeria matxista gure kaleetan presente jarraitzen du eta presente dagoen bitartean guk udala moduan ikusten dugu ezinbestekoa dela gure protokoloak begiratzea, eguneratzea eta alden neurrian hobetzea, ez? Eta horretan datza martxan jarri den prozesu hau. Honen helburua da erantzun publikoa ematerako momentuan biktima izatea erdigunea. Ez? Batzuetan, protokoloetan erantzuna bideratzeko momentuan biktima beti presente egoten da, baina bere ongizatea bermatzea batzuetan igual zailegi bihurtzen da, ez? Eta horretan datza prozesu hau. Egiten diren edo egingo diren aldaketak biktimaren ongizatea bermatzeko izango dira eta batez ere bere beharrak erantzun publikoa ematerako momentuan bere beharrak beti abia puntua izatea. Eta horretan ari dira berdintasun batzordean eta horrela jarraituko dugu, bueno, alden neurrian indarkeria matxistari aurre egiten ahalik eta hoberen, ez? Udala moduan gure erronkarik nagusiena hori da Amurreko herrian indarkeria matxistari aurre egitea eta alden neurrian ekiditzea. Mhm. Eta gero, bueno, duela ez asko, eginaren eginez elkartek ireki zuen egoitza bat hemen eskualdean, eta, bueno, duela aste batzuk, kritikatu zuten, ez, Zabaleko ikastetxeko erekineko Mhm. irisgarritasun falta. Zein urrats eman duzu, edo zein aukera duzu urrats bat emateko zentzu horretan, edo nola baloratu duzue adierazpen hori? Bueno, kasu honetan nik uste garrantzitsua dela Zabaleko eraikina ezberdintza, ez? Zabalekon berez bi eraikin ditugu. Bat eskola eraikina, bertan eskola jarduera martxan dagoen eraikina, eta bestea eraikin zaharra dena, ez? Salaketa hau dator eraikin zaharraren harira. Berez, Zabaleko eskola dagoen eraikin horretan ez dago inolako arazorik irisgarritasunarekin, batez ere udalak bere momentuan ja inbertsio batzuk egin zituelako, igogailua jarri zen, tranpa batzuk eraiki ziren eta orduan hor bermatuta dago. Salaketa dator beste eraikinagatik. Hor egia da aurreskola dagoela, baina aurreskola lehenengo solairuan kokatuta dago, beraz ez dago inolako arazorik. Eta bertan guk udala moduan ez daukagu inolako aktibitaterik martxan. Bai, orduan guk ez daukagu momentu honetan horrelako inbertsiorik egiteko aurreikuspenik, udala moduan ez dugulako bertan ezer martxan. Baina bai egia da, orain dela gutxi uste dut zuek ere plazaratu duzuela,
Zabalekori dagokionez, inbertsio potolo egingo da, Zabaleko eta Mendikori dagokionez, 700 milako inbertsio bat egingo da, eraikin horiek hobetzeko eta bueno, pues, ahalik eta hoberen mantentzeko. Eta Zabalekoren kasuan bai, bertan dagoen kiroldegian aldagelak martxan jarriko dira, ganoraz egoteko, jantokiko atea ere konponduko dela. Orduan, gure esku dauden gauza horietan bai inbertituko dugula eta hobetzeko obrak eta martxan jarriko ditugula, baina kasu honetan ez dagokigu Mhm. guri erronka hori. Aipatu duzu mendiko eskola, duela aste batzuk, bueno, ba, tamalez ere, edabidetan izan genuen, bueno, sekulako haize ufadak Mm. egon zirelako hemen eskualdean, eta hoietako batek bota zuelako teilatuaren zati bat, ez? Uste dut nahiko aurreratuak daudela, ez? Konponketa lanak, zehazki zein egoeran daude. Bai, bueno, istripu nahiko larria eta potente izan zen, espero ez genuena, baina egia da udalaren aldetik erantzuna oso arina izan zela, premiazkoa ikusten genuelako, ez? Bueno, ni ere ama naiz, da nire alaba eskola batera doa ere, eta azkenean gurasok gure seme alaba edo gure altzorrik preziatuena, ez? Eskolara eramaten dugunean, leku seguru batera eramaten dugula sentitu nahi dugu, bueno, babesa eskaintzen duen leku batera eramaten dugula sentitu nahi dugu. Eta zentzu horretan guretzako, premiazkoa izan zen istripu horri irtenbidea ematea, konponbide bat bilatzea, eta benetan familiak sentitzea mendiko eskola leku seguru bat dela, eta horrela izaten jarraituko duela, ez? Orduan, bueno, istripua gertatu zen egun berean, bertan arratsaldean hara bertaratu ginen, antze egon ginen kaltea benetan ikusteko, zenolako tamaina zuen edo zenolako kaltea zen ikusteko, eta ja protokoloa martxan jarri zen. Hurrengo egunean hezkuntza sailburua ere eskolara hurbildu zen ikusteko, segurtasun neurriak zirela eta 2 eguneko etetea egon zen eskola jarduera eta babesa ziurtatzeko eta hori hor bertan ja martxan jarri zen konponketa lan hori, ez? Egia da azkenean erabaki zela teilatu osoa aldatzea, segurtasuna bermatzeko eta bueno, erabaki izan zen araudiak eskatzen duena, baino pizkat sendoagoa den teilatu bat jartzea. Eta egia da obrak ja amaitzear daudela. Lanak oso arin egin dira, oso ondo kudeatu da, eta premiazkoa izan denez, bueno, oso arin egin da, eta amaitzear daude ja. Eta gero, beste gai apur bat korapilatsua, dela, ez, Arabako Basogintza Elkarteak, Amurrioko APOaren kontrako helegitea jarri zuela, ez, apur bat baso kudeaketari lotuta, eta Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak nolabait atzera bota duela egite hori, ez? Orduan, Uandre talde ekologistak egin zuen horrelako balorazio bat, oso balorazio positiboa, baina aldi berean adierazi zuen agian beharrezkoa dela Amurrioko udala Amurrioko udalak planteatzea Arabako Basogintza Elkartearen barruan egon behar den edo ez. Ez dakite zein irakurketa egin duzuen udalaren esparrutik orokorrean. Bai. Bueno, zuk esan duzun bezala, Amurreko udalak Arabako Basogintza Elkarteko kidea da, edo elkartearen barnean dago. Batez ere, udala moduan, gure herriko mendi publiko nahikotxo dugulako, ez? Bueno, terreno nahikotxo dugulako, orduan, propietate hori dugun heinean, elkartean egotea Bai, ezinbestekoa dela, ustiatzen delako ere hori da. egurra eta bar. Hori da. Orduan elkartean egotea ezinbestekoa da. Baina zer gertatu zen hor? Bueno, kidea garen heinean, bueno, kriterio propioa izateko eskubidea ere badaukagu. Orduan hor, kriterio ezberdinak mahai gainean jarri ziren eta horregatik udalak auzitegira eramatea erabaki zuen, ez? Batez ere ikusteko zer nolako ahalmena edo bueno, eskubidea genuen gure erabakiak hartzerako momentuan. Eta guretzako oso positiboa izandako emaitza, batez ere mahai gainean jartzen duelako gu naiz eta elkartearen kide izan eskubidea dugula gure mendi publiko landa hoietan zer landatu nahi dugun edo zelan landatu nahi dugun eta zelan zaindu nahi dugun erabaki ahal izateko, ez? Eta horregatik guretzako positibotzat hartzen dugu
izandako emaitza. Mhm. Eta ia bizita bakoitzarekin errepikatzen dugun galdera bat, urtebete igaro da Amurreko udal langileen mobilizazioak hasi Mhm. zirenetik, azken, ez dakit azken hilabetetan urratzen bat eman duzu eurekin, edo aldarrikapenen eztabaidarekin, ez dakit zelan da. Bueno, ba, gaia hori, ba, diozun bezala, orain dela urtebete hasi zen, eta urte luze honetan negoziazio maila ez da eten, ez? Gu beti zabalik egon gara, negoziazio maila irekita egon da, eta bueno, aurreko urteetan zehar hainbat bilerak egin dira, eta aurten zentzu horretan lanean jarraitzen dugu. De hecho, datorren astean uste dute 24an okertzen ez banaiz, beste bilera bat izango dute, eta bueno, ba, elkarlanean aritzeko asmoa daukagu. Eta bilerak horrela demostratu den dute. Hemen arazoa zein da, ba, ikusten dugula komitearen aldarrikapen nagusiena edo soldatari lotuta dagoela. Soldaten igoera eskatzen dutela azken finean nagusiki. Eta zentzu horretan udala ez dago prest momentu honetan horrelako pausurik emateko. Batez ere egoeraren irakurketa egiten dugulako eta kontextua ere irakurtzen dugulako. Orduan, bueno, aintzat hartzen baldin baditugu inguruan ditugun gainontzeko udalen errealitatea, erraz ikus dezakegu zelan Amurrioko udaleko langileek duten soldata inguruan ditugun udal langileen baino askoz handiagoa dela, ez? Holan memoriaz ari naiz, baina uste dut Laudioko udalarekin konparatuta, erdiko teknikari baten soldata Amurrion ia 8.000 euro gehiago dela Laudioko langilearekin konparatuta, ez? Mhm. Orduan, bueno, egoera horrela izan da, guk egiten dugun irakurketa da, pues, udaletxean ditugun, udalen ditugun salarioak ez direla latzak, nahiko ondo daudela, eta momentu honetan beste lehentasun batzuk daudela, eta beste eskaera batzuk entzuteko prest gaude, eta horrela adierazi dugu, eta beste gai batzuetan adostasunak lortu ditugu, baina soldatari dagokionez, ba, horre ez dugu bat egiten, eta orain are gutxiago, ez? Ikusita zer nolako panorama daukagun Amurrion, ba, horrelako gaia hitz egitea gainean edo ondoan kaleratzeak ditugunean, ba, guztiz kontraesina iruditzen zaigu. Orduan, horretan jarraituko dugu lanean, baina gure helburua edo muga badakigu zein den, eta soldaten igorei buruz momentu honetan ez gaude prest. Mhm. Eta, bueno, aipatu duzu soldatak, ekonomia, 2026an gaudeia, ez dakit Mhm. nola da, zuen kasuan errazago duzu, ez? Gehiengo udal gobernu taldea gehiengoa da. Zelan doa aurtengo aurrekontuen onarpena edo lanketa, nola ikusten duzue? Bueno, aurrekontuen gaia erraza ez dut uste denik, ez? Azkenean diru publikoaz ari gara, herritarren ongizateaz ari gara, eta bueno, ba, ardura sartzeko gai potoloa da, eta horretan ibili gara, ez? Ardura osoz aurrekontua osatu nahian. Justo hilabete honetan, osea, datorren astean ja, zirriborroa argitaratuko dugu, eta bueno, ba, behin zirriborroa ja aurkeztu eta gero, ba, alderdi guztiekin harremanetan jarriko gara, betiko moduan entzuteko pres gaudelako, besteen iritziak, besteen kezkak, eta horren arabera, ba, bueno, adostasun punturen baten bilatzeko, eta horrelako gai potente batean, ba, aho batez elkarrekin aurrera joateko. Mhm. Eta bukatzeko duela gutxi, jakin izan dugu Kuzkoa elkarteak Mhm. jasoko duela, bueno, urrezko guksaria, eta horrek, nola ez, ekartzen du, izango direla, pregoilariak. Mhm. Zergatik, edo zer nabarmenduko zenukete Kuzkoa elkartearen aldetik, ba, nolabait, aitortza edo hori emateko. Bueno, ba, egia da, Eurozko guka erabakitzea Amurrion gai garrantzitsua dela, ez? Esaten duzunagatik, azkenean errekonozimendu moduko bat da, eta gero, ba, horrekin Ikusgarritasun publikoa emateko hori ere. da, horrekin badator gero herriko jaietako pregoilaria esatea, eta guretzako ba hori ohore handia da, ez? Eta bueno, ba, Kuzko elkarteak 2018 urtean uste dut martxan jarri zen elkartea da, eta egia da urte hauetan, ba bueno, egin duen lana ikusgarria dela eta benetan txalotzekoa, ez?
kulturaldetik hainbat ekintzak egiten dituzte, baina horretaz gain solidaritasune handia erakutsi dute, ba, bueno, gasaren alde egin dituzte hainbat ekintzak, dana gertatu zenean beste ekintza batzuk burutu zituzten. Orduan ikusten zaie, ba, bueno, solidarioak direzela eta beti ba, laguntzeko prest daudela, ez? Eta horretaz aparte, herrian oso murgildutak ikusten ditugu. Eta, bueno, ba, horren adibide bat, azken gabonetan, ohitura elkartearekin batera, Olentzeroren prestakuntza lanetan parte hartu dute ere. Orduan, ba, bueno, bere konpromisoa, herriarekiko duten konpromisoa eta laguntzeko borondatea argi ikusten da, eta guk uste dugu garai hauetan horrelako izaerak ba, txalotzekoak dira eta zaintzekoak, ez? Eta horren arira, ba, bueno, aurten martxoaren 14an urrezko buka jasoko dute. Ederto, ba, mil esker, Arantzazu, Zuei, etortzeagatik, tarte hartzeko, ba hori, galdera sortau erantzuteko, eta animo bereziki orain bai. daukazuen, udan moduan daukazuen errokarekin, dela, bueno, todos Bai, udal guztinoseko. moduan eta herritar moduan bizitzen ari garena potoloa da, osea, horretan ibiliko gara buru belarri. Ederto, ba, mil esker, Zuei, eta laster arte, espero dugu. hurrengo arte hori da.